Orain, Google barra Mozilla Firefox gehituko dugu. Lehenengo, Mozilla Firefox iriki. Gero, menuan tresnak aukeratu eta han gehigarriak. Orain, eskuratuko dugu gehigarriak. Hortarako, eskuratu gehigarriak aukeratu. Hemen, idatziko dugu nahi dugun gehigarriak. Gure kasuan, Google Toolbar deitzen da. Hoien artean, batzuk agertzen dira eta gu aukeratuko dugu bi begi antzekoa duen tresna. Eta orain, gehitu Firefoxera. Onartu eta instalatu. Instalatu orain. Eta, beti bezala, bukatu ondoren, berrabiarazi Firefox. Berrabiarazi. Orain, hemen daukagu barra bat. Eta guazen konfiguratzera gura barra. Lehenengoa, sartu behar dugu gure korreoa eta gure klabeak. Hortarako, sign in sakatu. Eta barrura. Barruan gaude. Orain guazen konfiguratzera. Hortarako hemen dago giltza, sakatu, buttons aukeratu, eta bakarri bi utziko dugu gure kasuan. Gmail eta Google Documents. Beste guztiak desaktibatu. Eta bukatzeko sabe. Honekin, hemen gure bista aurrean daukagu Documents botoia juteko dokumentozera eta Gmailera juteko botoia ere. Bueno, horrekin, ja daukagu konfirmatuta Google barra hori.